Kaixo kosamuyez, barkau, Kotaon gaude, aurreko islan onduan daun beste isla bat, txikiagoa, eta berez lasaiagoa, buceatzeko perfektua dana. 3 egun etorri honea, eta guztiz plan diferentiakin. Bestian hartu dut hostal merkiena, eta plana izan da moto hartu eta porei ibiltzea. Eta hemen berriz, kurso bat hartutan egan apneakoa, nire skillsak mejoratze aldea. Orduan, Kotao izatez kosamui baino lasaiagoa da, hala esate zuen, baino ez da egia. Asako jende dago, eta isla txikiagoa izatean, jende gehiago ikustezu kalian eta karreteran. Eta esan bezala, hemengo plana izan da lasai egon, horratik ez ditut bideo grabau, goizetan kursuain, eta arratzaldetan bazkaldu, siesta, eta gero arratzaldetan ondartza jutia, arrai batzuk ikustea. Orduan, bideo aurra batzet, esateko guztua nahola. Atzo piztinan egon nintzen, eta 5 minutu 21 segundu egon nintzen arnazik hartua, Ea zue galdeun nola, nik ez dakit. Eta gaur, 25 metroa jetxigea, beste gauza batzun artean. Eta guztua. Bihar teorian 30 metro baino gehiago jetxiko naiz. Así que, a ver semos ateatzean. Eta hoxe, orduan, bihar Bangkokean noa, goizean kursuak eta arratsalde gauian ferri bat hartukoet, gehi autobus bat. 10 piko ordu dira viajea, ez dakiz zen badian, baina gauian danez, espero lo inalizatia, deskansauta jatzea Bangkokea. Ona da, hostelikan ez detela pagatzen bihar gauian. Orduan, guain ingoetena izangoa bideo batzuk jarrik izkizuet, arratsaldetan grabo ditutenak uretan, eta niretzako kuriosuak izan dian animalitxuak erakutsi izkizuet, eta ni gainetikan komentatzen jungo naiz, Bozenov, bezala. Eta hola nik ikasitet, Bozenov iten, bale? Venga, hurrengo bideoa Bangkoken. Eio... hemen ikuste duen arrai hau, ez dakiz zer da, baina bigotetxua azke ondarra moitu alizateko, janari jabiatzeko. Kurioso. Honek ez daka misterioik, korala. Nahi biloa gustatzen zaizkit. Ze tono da azken da, ze testura. Eta argi guain, lehenengo aldiz ikusiko espezie hau. Hortxe ikuste duzue. Politia baiatz. Hori da raia de arrecife. Eta buztanian pintxo badaka, venenosoa. Orduan, ojo. Behitu ze politia, puntu urdinakin. Hale, jo... Manu guztua. Ikuste duzu eura etxeola oso garbila. Bateze, Filipinetatik etorrita, ze hemen asko ze garbila daka ura. Baina alare bizitza esentese. Hemen ikuste du arrai hori, puntua dazkanak, eta tamaino desente handia. Ez dakiz erdan, eta ChatGPTek ere ez dit lagundu. Orduan, ezin dizuet esan. Beitu ze politia. Beitu, Tok, ikusi nola sartzean barroa, bildurtuta. Nemon kapitaina. Eta puntos. Arrai horrei puntos etiko jo, bale? Ez dakigune zer dan, eta puntua dazkanez, puntos. Hau diferentia da, baina ez dakik zer da. Hau oso politia da baita ere. Markamen askatu nahiko nuken ere ignorantzia biologikoagatik, bale? Espezie gehienak ez dakiz erdian. Baina ondo pasatzea du. Bainik eta baizuek. Eta adi baina, hemen ikusiko du parrotfish arrain sarda bat. Sarda ez dakinantzako, eta
banko. Behitu ze politia dian. Eta inoiz ikusituten handia bak. Filipire tamaino handia bak. Bueno, eta adi hemen, lehenengo aldiz espezie hau ikusteetena, hau da Titan Triggerfish, edo pez baiesta Titan. Eta ezaguna da, arrautza jartzituenean, nahiko agresiboak dialako. Eta hortzak aiteue. Kriston hortza dazkate. Orduan nahiko emozionautan momentu honetan, baina lasai dago. Eharra. Hemen hau ez zitzaiten gustatu, etxeak zeuden eraikita labarrian bertan. Ez dut ulertzen. Hemen espezie tropikal eder hau. Orokorrian oso koloretsua dira. Hau ez da pez paiaso, baina bueno, antzeko bat. Baitare koraletan bizia. Eta diuain, behitu, volumena jetxiko du. Ez da gidetu zuen, baina ikusi zuen nola bildurtu dian arraiak. Ba, hau gehiotan errepikaukoa. Esango izu etxegan. Hortxe beste bat. Beste arraia bat. Agur. Hemen ikuste ura nahiko zikina daola, baina hemen txagartzen zaigu mero bat. Hau da mero bat. Arrantzalien artean oso famosua. Beste mero bat. Hauek oso tamaino handia gartzitu, Mero honeko gaztia izangoa. Tamentxe berriro nire Titan laguna, Titan Triggerfish. Errespetuz hurbiltzen naiz, gogoratu batzutan koska iteuela. Koska edo hortzaka. Eta bitu nola behitzeiten, Uste zure begi hori ez? Kriston momentazua izan zen. Manu bildurtuta. Hau edia pez aguja, ustet. Hemen erakuste izuet, bigarren eguneko hondartza. Ura desberdina izangoa eta espeziak ebai desberdinak izangoa. Hor ikuste zuen arroka hortan nengo ga. Bueno, ureta sartu orduko bizitza nahiko daola ikusi genuen. Hau hondartzan bertan da, Arrai hauek kieto. Eta behitu hemen puntos, baina behitu ze pasatzen puntuakin, baten urdinak bihurtzea. Ez dakit ikusi dezuen, baina kuriosoa. Hor zulo bat ikustet, eta erabakitzet zulotik pasatzea. Zulu anun, manu an. Gustoa. Bueno, eta adi guain, Behitu ze arrain sarda. Hau, abisatu ziaten beti hemen egote hemen dia. Baina behitu ze pasakoan. Gogoratzen leno, arraiak bildurtu dianean soinu batekin. Ba, bitu bain. Hor, ikusi zue bapatian nola juteian arraindanak dana batea bildurtuta. Oain dikanenekin zea izan pasatzen. Bueno, arrain sarda hori pasata, behian, espezie oso handiak zeuden. Bereziki tamaina handia. Txarra da, hainbeste arrai eukitzean gainean, laino bat bezala zan, eta argia etzun usten pasatzen, orduan nahiko iluna gaudana.
Beitu, lainua. Presionante, Esango nuke hemen 8 metro inguruan geudela. Eta guain, azken sustua. 3. Hor bai ondo daitu dela, Ikusi ezuen nola bildurtu dian arraiak eta ni. Gaina mina hartu nun, zeba arroka bat heltzen nahi nintzen. Bueno, azpiko goizuet, sustuak datoz. Ikusi egun arroka hori, ondartzatikan, jendia hortikan saltatzen nahi da. Orduan, saltatzean, soinu hori iteu, eta arraiak estresa hoitea. Imaginau, egunean zenbat aldiz hartzituen susto horiek. Hemen arraina hondik gehiago. Olakotan gustatzen zait oso gutxi moitzea. Peska submarina egiten nengo banitza mesela. Quieto. Ikuste dezue, ze arrain laino dakaun gure goian, Beitu. Hau kuriosua. Koral baratz bat. Koral garden bat ematu, ez dakit. Naita jarri duen, edo hor utzitako zaborra. Baina koralak bertan hasi dira. Check. Material ona. Eta guain, nire helburutako bat, zan arrain sarda honekin plano polit bat eukitzia. Eta hauxe izan da, plano ona, beitu. Abia ura jetxita, Koral eherra eta ondila ikuste dugu hemen. Orokorrean nahiko osasuntxu zion korala. Eta hemen ikuste dugu nundikan saltatze zuen, Azkenian mutillonek etun saltau, bildurtuta zeolako. Baina, idea bat indeza zuen. Tau da parrotfish, baina beste variante bat. Oso kolore politia aska. Baina berdina dira, parrotfishekin batea ibiltzea eta arpegi berdina dake. Eta beitu hemen, hau 3. eguna da. Azken irudiak. Beitu marrazua. Marrazu txiki da, baina marrazua da. Black tip shark. Edo, arresifeko marrazua. Desente ikustea hemendikan. Bueno, eta honean joa eusaten antzako, eskerrik asko, nahi aguantatzeatik. Eta zuei saritzeko, ingo du joku bat. Hitz bat esango jazue, komentaiotan edo WhatsAppetikan edo nahi zuena. Adibidez, mokona. Orduan, mokona esateitenak, saritzeko, atako jot zerrosa bat, sumo bat, edo nahi zuena. Ez du balio txibatziak, bale? Eta hau izangoa kodigo deskuento balido hasta... Bueno, ez dakit bideoa noiz igokoeten, baina bideoa igo, eta... 10 eguneko tartea utzikoet, bale? Horren 10 egun horietan mokona idazte egitenak, premio daka. Bueltatzen nahi zenean, atako xuet. Venga. Ez da leku txarra,